Aizu, aspertuta liburu artean eta bakarrik ikasteaz? Nor, ni? Bai, zu. Ba, bai. Eta zuk? Euskaraz hitz egin nahiko zenuke jende gehiagorekin, ezta? Nork nik? Ba bai. Ba, praktikatu eta bizi. Praktikatu eta bizi? Bai ba, aukera paregabea da, euskara giro atseginean eta lagun artean praktikatzeko. Ja, baina ni euskalduna naiz. Bai, edonor har dezake parte. Euskaltegiko ikasleak, praktikatu nahi duenak, eta euskaraz bizi nahi duenak ere bai. Baina nire lan ordutegiekin ez daukatu zu errez. Lasai, talde txikiak dira eta zuen disponibilitate, adina eta zaletasunak hartzen ditugu kontuan. Gainera, kafetegian bildu zaitezkete, edo paseoan. Edo mendian. Tabernan, Horixe ba, zuek erabakiko duzue, noiz eta nola. Eta zenbat? Zeni diruz ez nabil borborka. Ez, doainik da. Doainik? Are gehiago, 11 abantaila eskuratuko dituzue, emanaldietako txartelak, opariak eta deskontuak hainbat aldizkaritan. ba. Ba bikain orduan. Ui. Non eman behar dugu izena? Zure herriko euskaltegian, udalaren euskara zerbitzuan edo zuzenean praktikatu.eus webgunean. Praktikatu eta bizi!